lehen debekatuta zegoen euskaraz hitz egitea ere, ba bueno, batzuetan arauak ere aportu behar dira. Kultura ez da doainik, baina gero ez beraiek ez dute ez da diru aiartzen kulturaren zat, eta ordan nahi dute HTA. Ba, Euskalen Koniz, ba, foro bat, edonor sartu daitekena, edonor parte hartu dezakena, lukrurik gabekoa, eta ba, auzo lanean, ba, film, telesail, komiki, ba, orokorran media, eta eduki kulturalak dituen foro bat, hori da, webgune bat. Burgi hori, gorri, gorri! Presto zuen egiteko! Euskaintza bazter ezin egingo zio. Ba, hasiera batean nik esango nuke motivazioa izan zela, hori, dragoi bola, gure txikitako marrazki bizidunak eta ba, edo zein unetan ikusi alizatea, baina nik uste dut ordutik eta ona gu ere sartu gara pizkat eta euskara izan da gure gu bultzatu gaituen, azta. Ikusi dugu, ba, ETB eta ez dagoela lengo mailan, esango dugu. Eta, bueno, ba, guk aurrera jarraitu dugu, ba, maila hori igotzeko asmoz, edo. Eta lehen ETB-en, ba, zeuden Dragoi Bola, ba, zegoen Star Trek, Adam Westen Batman, oda, ba, zegoen punta-puntako edukia, eta gaur egun, ba, ez da horrela gorek. Jaurlaritzak edo Nafarroko gobernuak, badio di Nafarroko gobernuak ez duela ez da zer ikusirik. Ba hori, gustatuko litzaidake laguntzea eta jo, ez dakit hor daude filmin eta horrelakoak eta zegaitik ez sustatu horrelako gauzak eta diru aiarri euskaran. Ba, badio di ez duela garrantzian diri, gero ikusten dugu hemen, ITB-bik nola ematen duen pastelaren zati handiena. Ba, ez dago interesik, orduan, ba, herritik herriaren zat, ez? Ez dugu utziko gure hizkuntza zapaldu dezaten. Dira, nire guztien zaita esatea pirata gela, baina bizkarat espiritu romantiko horren gati, baina ez dugu copyright legea betetzen. Baina egia da, arazo handiena eta normalean isun milionarioak dituzen webgune eta horrela, badirela batez ere lukrua dutelako eta publizitatearen bidez diru igazten dutelako eta horrela. Eta gu ez dugu hori egiten, gu Euskal Inko Dizun lukrua gabekoa da eta ez dugu ez eria erazten. Are gehiago, domeinio eta horrela guk ordaintzen dugu, beraz, dirua berez galtzen dugu. Pirata bezala ez dugu etorkizun handirik, ze dirua irabazi baino galdu egiten dugu. Hori da. Ez dago ara joaterik ez itxasuntziz, ez trenez. Leku hori oso urrun dago. Ilargiaren atzean. Izarrak baino harago. Bueno, guk baditugu arau batzuk ere foroan. Ez dugu euskal filmik argitaratzen ETB-n agertu arte. Ez daukagu musikarik, ez daukagu libururik. Bai? Orduan, zeraten gara euskal kultura eta eskaltetzen. Hori da. Kontrakoa nahi dugu. Bai, bai. Nahi duguna da bultzatzea. Atsegin ez badu, egin jauzi! Zure laguntza nahi nuke prestatuko dugunari oihartzun handiagoa emateko. Film egongo dira guztira 1500 inguru. 1000 baino gehiago bikoiztuta eta azpitituratuta ba bezaki 400 500 lehen berba baziren bazeukan bere jendea, bazeuden gure fanak. baina hori, ustut azken aldian eta goite saiatzen ari garena azken aldian da pixkat edatzea eta jende gehiagori iristea.
Bueno, hor badaukagu foroan atal bat proiektuen txokoa eta nola lagundu dezaket eta horra saltzen dugu ba, batzuek azpitituluak egin ditzakete edo komiki zarrak eskaneratu edo filmen bat grabatu edo eta eskatu nahi genuke ere badago jendea agian VHS zarrak eta dituenak etxean eta hor egon daiteke ba ez dakit urrea grabatuta bai eta hori ba norbaiteke horrelako VHS-en bat edo badauka ba sardadia zerean foroan eta esan dezala eta guk lagunduko diogu edo hartuko dugu VHS hori eta saiatuko gara digitalizatzen. Join Euskal Encoding. Hori da batu lagundu edo gutxienez erabilgarri izan bazaizu ba komentatu eta eskertu eta jo azkenan gero eta jende gehiago gero eta lan gutxiago egin beharko dugu bakoitzak diot eta ez da guztia gutxi batzuengan metatuko sartu forora eta aurkeztu zuen burua eta guk emango dizuegu lana hori da. Maqueta.